bideodeiak nola egin behar ditugun eta nola sortzen diren azaltzeran atorkizue. Kasu honetan, jarraian aurkeztuko dudan edo egingo dudan bideo labur honetan, hainbat puntu landuko dira. Nola bideodeiak pausoz pauso nola egin, zein da erabili beharreko aplikazioa edo zein motatakoak dauden, nola aktibatu kamera eta soinua, aplikazio honek konkretuki dituen berezitasunak edo baliabideak, eta azkenik, bideoetan errespetatu beharreko etiketak edo jarrerak. Besterik gabe, bideo tutorial honetan Google Meet erabiliko dugu aplikazio bezala. Izan ere, Google Meet da bideodeiak egiteko edo bilerak egiteko aplikazio ezagunetarikoa munduan, eta gehien erabiltzen dena, beraz oso aproposa da lan honetarako. Hau Play Storetik edo App Storetik deskargatu dezakegu, eta gero Google kontuarekin saioa has dezakegu. Nik jada eginda dudanez, automatikoki sartzen zait, ikusten duzuen bezala nire korreoa eta ikusten da. Eta besterik gabe, hemen dauzkagu ematen dizkigun aukerak, ez? Bilerak egiteko, deiak egiteko, hori. Besterik gabe, hemen dauzkagu bideodeiak egiteko eta bilerak egiteko. Bilerara sartzeko, hemen ikusten duzuen bezala 3 aukera ematen dizkigu. Hemen erderaz jartzen duen bezala berandugo egiteko aukera ematen digu, nola lagun batekin arratsaldean edo nahi dugunean bilera bat egiteko enlaze bat eskaintzen digu. Momentuan unean sortzeko aukera ematen digu ere, eta Google Kalendar edo kalendarioarekin ere programatu ahal izateko, adibidez, hemendik 2 astetara nire lankide batekin edo lagun batekin bilera bat antolatzeko aukera ere eskaintzen digu. Momentuan unean sortuko dugu, eta ikusten duzuen bezala hemen jartzen dizuen nola aktibatu edo gehitu pertsonan bat, añadir a alguien, hemen ikusten duzuen bezala nire aukerak hemen daude, baina orain ez dugu inor txertatuko. Bestetik, hemen goian jartzen dizkizu zen pertsona dauden edo zenbat dauden, jakiteko bileran edo bideodeian zenbat dauden. Hemen, bere aldean, mikrofonoa gehitzeko edo desaktibatzeko aukera ematen dizu. Bestetik, irudia ere gehitzeko edo zure aurpegia ere ikusteko aukera duzu. Bestetik, zure pantaila ere besteek ikus dezaten erabil dezakegu, aurkezpenak egiteko, adibidez, gu diapositiba batzuk eskaintzen ari bagara beraiek ere ikus dezaketelako. Reakzioak, emojiak gaur egun asko erabiltzen dira sare sozialetan, eta aukera ematen du. Bestetik, azpitituluak, hemen hizkuntza 1000 ere nahi ditugunak, gauza da ez dakigula zehazki zemuz idazten dituen, adibidez, txino mandarin, gu esaten ari garena printzipioz txinoz idatziko luke edo esango luke, eta euskera adibidez. Ni esaten ari naizena, ikusten duzuen bezala, horrela idazten du. Orain desaktibatuko dugu. Eta ondoren, beste aukeretako bada levantar la mano edo eskua altxatu. Hau zertarako, adibidez, bileretan pertsona asko baldin bagaude, guztion arteko mikrofonoa ez nahasteko eta bakoitzak zer esaten duen jakiteko, eskolan bezala eskua altxatu eta aukera ematen du zure ideiak edo bideodeia gidatzen ari den horrek pauso emateko. Eta gero, beste aukera batzuk, irudia ajustatzea, pantaila guztian ikustea, irudi bat aurkeztea edo efektu desberdinak, eta azkenik, bideodeia bukatzen edo deia bukatzen denean, mozteko. Eta besterik gabe, hau da, adibidez, Google Meetek eskaintzen dituen aukerak,
benetan programa oso aberasgarria, bai eskolan erabiltzeko, lanetan erabiltzeko, baina honetaz gain badaude beste aplikazio batzuk, ala nola Screencastify, a ber, Screencastify, hemen daukagu, baita Google Meeten antzera, jartzen duen bezala, bideo interaktiboak sortzeko erraza, eta benetan oso erabilgarria, bai, lanak egiteko, bilerak antolatzeko, beste aplikazio bat ere Clipchamp dugu, hau ere Screencastify eta Google Meeten antzera beste editore bada, eta egia esan gaur egun IAren laguntzarekin ere lan oso onak eta profesionalak egiteko aukera ematen du, eta besterik gabe. Orain, netiketak zer diren ere azalduko dugu, ze netiketak dira azkenean guk bideodeietan eta sarean erabili beharreko edo izan beharreko jarrera dira, ala nola gure irudia zainduz eta gure posturak zainduz, ondo ahoskatuz bideodeietan, eta guztia ulerterraza izan dezan.